Bueno, egunon denoi ezeko harrapen txarrekoarekin. Gaur berri on bat jakinan ezteko eta nerekin dauden maikideak aurkeztu nahiko nituzke lehenik eta behin. Olaziko gara eskumati, Maite Ibarrengoetxea deko gurekin, Getxo Enpresarialeko presidentea eta hori dira eta gurekin gaur egotea eskertzen diot. Bestaletik Itziar Epalza, entzuzen ere sustapen ekonomikoan, turismoa eta baita merkataritzen arloan ari egiten duen zinegotzea. Eta nerekin ere Amaia Bestoi, merkataria eta bera ere merkataritzen mailan lan egiten duen eta beraz hori dela eta gaur hemen gurekin eta nire eskerrak eman nahi dizkioke noski gurekin egotea haitik. Ze azken batean gaur aurkezten duguna da merkataritza mailaren lan gogorraren fruitu, nolabait edo fruitu importante bat azken batean. Alde horretatik gogoratu nahiko nuke merkataritza maila antolatua edo martxan jarri zela aurreko legealdian eta horren helburua azken batean da elkarlana sektore pribatu eta publikoaren aldetik sustatzea azken batean gure estrategikoa den sektore hau aurrera eramateko, bultzaka eramateko eta horren aldeko politikak zehazteko helburuarekin. Beraz gaur aurkezten dugun ekimena lan horren emaitza da. Eta nik gaur bakarrik azpimarratu nahiko nuke merkataritza mai horretan kideak diren egindako lana. Azken batean eurak euren denbora, euren interesa, euren energia jarri dalmena jarri dituzte lan honetan. Eta bestaletik azpimarratu ere marka honen atzean guztiok egon behar dugula. Eta guztian esaten doanean da herri guztia. Ze merkataritza sektore estrategikoa da ez bakarrik lanpostuen aldetik, gure lehenengo enpresa da Getxon, baizik eta gure herriko bizitasunarekin edo biziarekin loturik dagoen sektore estrategikoa denok dakigu moduan. Beraz, zer nahi dugu marka honen bitartez sektorea gurtzatu. Ez bakarrik komunikazioen aldetik, baizik eta marka honen atzean guztiok egon behar dela. Guztiok batu behar ditugu energiak, estrategiak eta ahalmenak gure sektore honi bultzakada eta indarra emateko. Jakin badakigulako krisia murgilduta gaudela eta krisia gogor jotzen duela merkataritzaren kontra. Azken batean kontsumoa aurrera atzera jotzen du eta oso eragin handia dauka atzera hori gure komertzioaren sektorean. Beraz, marka honen atzetik berriz esaten dut, ez bakarrik merkatariak, ez bakarrik udala, baizik eta herri guztia egon behar gara gure komertzioaren alde bultzatzen. Datu bat, Getxostarrak eki Getxon gastua egingo bagenu, gure merkatariak eduketa egingo problemarik izan. Beraz, denok gure merkataritzaren sektorearen atzean. Hori da, nik azpimarratu nahiko nukena gaur.